Ongi etorri adiskide maiteok Eneagramara. 9 punta dituen giza arketipoen izarrera. Gure gaurko gonbidatua bilbotar petopetoa da, sendeja kalean jaiotakoa. Umezela hasi zen lanean. Norbaitek bere talentua deskubritu zuenean non eta Gabonetako aurparkean. Dantzari trakets bezain moloia da, mozorroen maitale, kabareten deboto eta garaibatean behintzat gautxoria eta parrandazalea. Nera bezaroan hasi zen antzerkia idazten, eta horretan jarraitzen du egun 50 urte betetzear dela. Ziurrenik bere ahotsa oso ezaguna egingo zaizu, etxekoa kasik. Gaur, Eneagraman, Galder Perez. Galder Perez, ongi etorri Eneagramara. Eskerrik asko, Katisa. Ze modu zaude? Ondo, pizkat urduri. Zadizut horretik Pixkat egia da, urduri? bai. Oso pozik, bai. Zurea bezalako eskarmentuarekin eta urduri? Bai. Bai, bueno, esan behar nuen, introa oso labur geratu zaidala, oso karrera luzea duzulako, baina ez hain zaharra zarelako, baizik eta oso gazte hasi zinelako, ezta? Hor kontatu dut zeo zer, aur parke horren inguruan, konta iguzu pixka bat zelan izan ziren zure hasierak, zelakoak izan ziren. Esan duzu talentu deskubrimenduarena, eta hori Bai. izan gure aita, aitarekin jolaztek, sendejan, ondo esan Bai. bezala ere sendeja irratia montatu genuen anaiok, eta orduan aita esan pizkat gure coach edo, ez, irratiarekin jolasteko, eta bar. Eta bazegon, lehiaketa bat, disjoke lehiaketa bat aurrentzako los 40 principalesek egiten zuena, eta ara joan ginean, eta irabazi, eta ez dakize, eta orduan gero handik suertatu zen, han irratia lan egiteko aukera, eta horra biatuta, Radio Euskadin? los 40 principalesen hilabete batzuk, eta gero ekipo ura Radio Euskadira pasatu zen, eta orduan haiekin joan Baina ginean. zenbat urte zenituen horretan hasi zinela? 10 urterekin hasi zinen. Bai, juguete roto. Mantendu izan zara, hor. Ez? Bai, Orain arte, beraz bai. ez da zure kasua, ez zara. Bai, egia da, bai. Irratian jarraitu izan dueti, eukinun, 2005-etik 2016 edo, hor urte batzuk irratitik kanpo nintzan, Radio Euskaditik kanpo. Bueno, 11 urte, Bai. ez da gutxi. Eta antzerkian jardun nintzen, Bilbo iria irratian ere egon ginean, baina irratia izan zera, Bueno, garai horretan ezagutu ginen, ez dakit gogoratuko duzun. Bai. Oso memoria txarra deko, Bueno, gero kontatuko dizut, vale, ez du vale. importa. Baina haurtzaroari buruz ere galdetu nahi nizun, ia gonbidatu guztiei galdetzen diet, haurtzaroari buruz, eta zer nolako oroitzapenak dituzten. Ez dakit zure oroitzapen goxoenak lan horri lotutakoak diren, edo zerbait berezi moduan dagoen hor zeure biografian, edo bestelako oroitzapenak dituzu irratiarekin zer ikusirik ez dutenak. Ba, igual, politagoak nik ditut irratiarekin zer ikusirik ez daukatenak. Haurtzarakoak, bitxu baina zer dan, han gurasonetzean eta bakarka jolasten. Nik uste, hor, samurtasun handiz Bakarka jolasten, anai arrebak dituzun Bai, ni txikian az, eta asko jolasten bakarrik, panpinekin, kliks de Playmobil, eta alakoekin, eta nik uste nire babesa edo haurtzaroan hor ikusten dudala, ez bakardade horretan bitu, zer lan gauza zegero, oso soziala izan naiz beti, eta baina bakardadean oso gustora goten nintzen umetan. Bai, eta gaur egun? Ere bai. Playmobilekin jolasten duzu oraindik? Etxean baditut, eta tarteka ere badaukat, eskaparte batean edo ikusten ditudanean, eta lagunek beste bat ere zuiko zu da, bai, gustatzen zait, bai. Bueno, oso ondo. Bilbotar petopetoa zarela ere esan dut, eta badago ore handi batzuk daude Bilbotar batentzat, hoien artean zarambolas izendatua izatea, ezta? Hau, ez dakienaren inauterien bueltan aukeratzen diren bi personai dira, Farolin eta zarambolas, eta orain dela urte batzuk, zu izan zinen zarambolas, eta zure lagun mina, Ane Zabala izan zen Farolin, ezta? Esan bezala, ore handia, baina zuretzako gainera hor biltzen dira gauza klabe asko, inauteriak, mozorroak, laguntasun berezi hori, anirekin daukasuna. Bai, superaderra izan zen. Gainera, garai horietan bazegon alegin handia herrikoiagoa egiteko aratuztea Bilbon, euskaldunago, eta guretzako opari bat izan zen, ohoreaz gain, eta oso ondo pasatu genuen. Alakoek ere lana eskatzen dute, zenez, igande guardian jumar duzo gastronomia lehiaketara, ez dakiz, ondo esan bezala ere, parranda ere gustatzen jaku ordua. Izan zen, oso aste laburra da, 4 egunetako astea delako, baina oso intentsoa, baina oso polita, bai. Eta Ane Zabalari buruz ari garela, edo bere izena atera dela, Eneagraman oso ondo dokumentatzen gara, eta ni garaiko prentsa arrosa irakurtzen egon naiz, eta ikusi dut orain dela ia 20 urte,
hain zuzen ere, Ane Zabalarekin ez eskondu zinela. Bai? Ez eskontza bat antolatu zenutela eta ospatu zenutela. Bai. Azaldu ezakezu pixka bat zer den ez eskontza bat eta zelan joan zen zuena? Bai. 30 urte bete behar genituen eta egin genuen festa berezi bat edo. Eta ezagen duen, ze demonio eskonduengo gara, ez? Eskontzak oso parranda politak dira eta danetik dago eskontza batian. Eskongaientzat ez dakit, baina gomidatuentzat izaten da. Kasuantan oso derra izan zen. Eta eskatu genuen Deustuko Herriberako San Pedro Eliza, eskatu genuen. Eta... Beraz, gainera Elizan ez eskondu zinuten. Ia ba. Eta azken orduan, ez dakit nola, abadea enteratu zen, benetan zertaz zijoan kontua, guk esan genion, proiektu artistiko bat da, labur metraia do, baina zerbait entzun omen zuen edo, antze Deustuko Herriberan. Eta orduan, karpa bat montatu genuenan, Eliza parean, Elizan azkenean ezin izan zenutelako... Ezin izan gendun ez egin. Baina, kanpoaldean bai. Orduan, montatu genuen eitzela, gure abadearekin, ostia santuekin, ostia santua Gildak ziran, ardo asko ere bazegoen, ez? Kristoen odola, eta baina divertigarria izan zen, pertsona batzuek sinetzi zutelako, benetan eskondu behar gineala, ez? Orduan jendak esango zuen, pentsatu zuen, Madriletik eta lagun batzuk etorri ziran, da, paperen gaitik edo beharko dute eskontzea egin, eta gero, izan zen sekulakoa. Jende atorri zan, bakoitzak nahi zuen moduan mosorrotuta, edo bakoitzak ulertzen zuen moduan, edo. Jente asko bildu gilean oso ederra izan zen. Jogoratzen dut aurrezkoa ere zera dantzatu zigutena, eta benetako emozioa zen, porque azkenan ospakizuna benetakoa zen. Gero afaldu gendun, orain jaztago, baina zegoen zerbezera baten, Deustuko Herriberan, Kriston sortean auki gendun, zegoenako oso ikuskizun kutrea, oietako badek, que suba el novio y le come la colita, da lako hortera da bat. Dana egin zenuten, txek, guztietan. Bai, kompletoa. Orduan, oso derra izan zen, oso derra. Bueno, batzuek pentsatzen zuten benetan eskondu behar zinetela, beti elkarrekin egon zeretelako, ez? Bai. Haurtzarotik datorren harremana da, zuena. Bai, egon gara eta gaude, Aian eta biok ezagutu ginen ikastolan, 3 urtetatik elkarrekin partekatu dugu gela. Gero, irratian negoenean eta esan zuten, neska batek ere parte hartuko balu, eta ane batu zan. Gero, kazetaritza elkarrekin egin gendun. Antzerkiare bai elkarrekin egin gendun. Pisua konpartitu, ez da izen bat, 10 hamarkadetan. Eta oraindik ere jarraitzen du, lagun minak gara, nebarre bak, egon ez dakit, lagun minak. Eta antzerkere elkarrekin egiten jarraitzen dugu, eta... Ez eskonduta jarraitzen duzu beraz? Ez eskonduta jarraitzen dugu, bai. Ez arete ez dibortziatu? Ez gara ez dibortziatu. Eta ez dago planik horrelakorik egiteko? Tentazioak euki ditugu zerbait diferentea egiteko edo, eta orduan, 10 urte pasazienan engenun bodas de bisuteria, bizkat ospatzeko, orain 20 urte bete berdiela, ez dakit ez ere ingo dugu, bat edaki, ez? Pizkat improvisatu inbarra, ez baina ez dibortziatu ez gara ez egingo. Ondo. Antzerkia aipatu duzu, eta nire horrengo galdera zen, agian benetan gilkitxarorekin eskonduta zaudela? Hori bai. Eta zer da gilkitxaro? Gilkitxaro da, antzerki talde bada, ikastolatik atera ginean lagun kuadrilla bat antzerkia elkarrekin egiteko asmoa genuen, edo beharra, edo gogoa, eta batu ginean Deustuko Gazte lokalean, eta antxaz ginean ikastolatik zerbait, montatuta bageneukan edo ez, eta antzerlan berriak sortzen, eta orduan, oso orain denporarekin ikusita eta superausartak ginean, ondo pasatzea zen gure helburua, ez da, baina, pero antzerkin lan nahiko genituen, ginean, gehien izan ginen montuan, 10 lagun inguru edo bageunden, zan elkarrekin. Gero, agera Deustuko Herriberan begon ginen, gero txarkoa gara, bla, bla, eta gero jendeak, erabaki zuen, bizitza konbentzionalago baten alde egitea edo, ez? Eta arduan, talde utzi bar izan zuten askok, eta eta biok beti jarraitu izan dugu elkarrekin, gaur arte. Beraz, gilkitxarorekin nerabezarotik zabiltzate, zenbat antzeslan ordutik eta azken lanak zeintzuk izan dira? Azken lanak, Lutxo Egiak idatzi zuen identitarteak, lanarekin ari gara, identidaden gaineko komedia absurdo filosofikoa, eta taldera batu genuen Aitor García de Vicuña, Gartxito bera musikaria da, Gasteiztarra, eta Kriston ekipoa egin dugu 3 elkarrekin, nik uste oso ekipo egiten dugula, gainera Gartxitok bapatean atera zuen bere aktoresena inork espero zuena, bai, eta ardan zegina, aterako zinak esten atxonetan da, bale, eta testua sartzen, eta gero ja askatu inzan, eta
eta beste aktore bada. Eta elkarrekin sortu dugu ere Alperrak tunanteak eta maleanteak, pieza laburra, pizkat esperimentatzen ari gara gainera, gero oso zaila da, beti izatez, esperimentatuko dugu, gauza berriak egin, eta azkenean, behartuta zade pizkat ohikoagoa egitera, laugarren eskenatoki bat, ez dakiz zer, bueno, baina oso ondo pasatzen dugu ere, eta horrekin gaude, ez dakit gure oso tipikoa da, baina egia nik uste prozesuak azkenean, zederrak diren, eta garaionen egoten gara lanian, Osaetan, Araban, eta... Bueno, agian azaldu behar duzu pixka bat zer den garaion, ze jendeak ez du zertan jakin behar. Bai, arrazoeko zu, bai. Nik badaki, ni egondakoa naiz, leku ederra. Garaion, bai, sormen espazio bada, landagunean Araban Osaeta herrian dagoen sormen gune bada. Urtegi ondoan, bai. Bai, hori da. Amaia eta Juliak, bi emakumek eramaten dute, kriston emakume langileak, maitagarriak, artea izugarri maite dutenak, eta bertan gertatzen dira erresidentzia artistiko, bueno, edo sozial ezberdinak ere, bertan lo egiten duan gaudenak, eta landa antzoki bat daukate, superondo preparatutako antzokia, gero etxetxoan ere neguan, pasada badan. Ni udan egon nintzen, zorionez. Pues negu oso polita da, eta beste konzentrazioa daukasuan, zutondoan zaudela nian, baina gero atera, eta dena lurtuta ikuste, eta neguan oso polita da. Okarrena da, dutxita eta hola. Eta orduan da, bueno, sormen espazio handibal landa ere muan, edo, bai. Oso ondo. Bueno, antzerkian nabari da zeure pasioa dela, baina irratian ere urte asko eman dituzu. Eta askotan elkarrizketatzen. Eta orain, zeu zara elkarrizketatua. Nola sentitzen zara rol aldaketa honetan? Lehen zaizut urdurin nengola. Baina ez dizut sinetxi, Ja, pizkatxua, bai. Ondo gustora segun, ez? Orain zuga super gustora, orduan hori gozada bada, ez? Eta... Ez dakit, nik uste elkarrizketan sekretua edo dela, azkenean aldebiak ez gustora egotea, eta sortzea ez, egoera hori ez gustora egotekoa, eta berbaitea konfiantza osoz, ez? Ez dakit, nik ez ditut elkarrizketak egiten norbaiti zerbait oso berezia atera guran, edo, ez? Normal izaten da gehiago kultur elkarrizketak izaten dira normalean, orduan, bueno, ezken boladan behintzat, orduan gehiago da, pues, jendeak ez kontatu ezala bere lana, edo bere sormena, eta hemen egotea, bueno, arraroa, baina gustatzen zaidu, Orain lasai egotearen aipatu duzu, eta gogora etorri zait, gure lehenengo enkontro horretan, Bilbo Hiria irratian geundela, argo ganbaratxo batean, kafeantzokiaren gainean, bapatean, anek eta zuk zerbeza bana irekitzen dutela, lata, eta gainera entzun egin zela elkarrizketan, ez? Kaixo, Katixa, zure lehenengo liburua atera duzu, beraz, oso lasai zeundeten, eta ni berrian nintzen lan horietan, eta ni ere oso lasai geratu nintzen horrelako giro erlaxatu eta alkoholikoaren Eta zuk zerbait hartu zen duen? Duda daukat orain. Seguro eskaini bat zen idaten baiezkoa esango nuela. Baina gian etzen idaten eskaini, ez dakit ba. Ez izan hori, ez kutre. Ez gaina orduaz, arratsaldeko 7etan edo izaten zan Piperpolis irratsaioa. Izango zen, bai. Zerbezarako Zerbeza orduan, bai, oso ondo. Edo zen kasutan, ikusten ditut paralelismoak irratia eta antzerkianen artean, ez? Zuk ere ala sentitzen duzu, edo bi fazeta oso desberdin gisa bizitzen dituzu? Bizitze ditut oso diferente gisa. Bata delako azkenean lana, ez dakit. Bueno, biak dira lana, baina bada bokazionala, esan dezagun, eta beste agian... Bai, orduan, baina antzekotasun asko dauzka. Azkenan biak dira, bietan dago komunikazio asko, bietan ere sormena dago, antzerki guztiak ez du ahotsa erabiltzen, baina guk ahotsa asko erabiltzen dugu antzerkian, orduan ahotsa ere oso presente dago, ez? Orduan kontakizunak ere normalean bietan egoten dira, bai, antzekotasun asko, baina nahiago dut super ezberdin bizi, ez da? Bai, nahi nuke ere esate baterako aukera dagoen, ez? Egunen baten gehiago lantzea, bi gauzak uztartzen dituen irrati antzerkia eta holan, ez? Bolada batean egin izan genuen asko, ni orain hortik kanpo nago, baina, bueno, egunen batean espero dut ere aukera hori izatea, ez? Gainera oso bogan dago. Fikziozko podcasten bolada dela eta, hor badago... Bai. Eta batzutan egite ditugu fikzio txikiak eta barrez, irratian, baina...
Bai, oso gutxi, ordan bira, horietiko gogoandia Pendiente, badaukat. ezta? Hori galdetu behar nizun, 50 urte betetzear zaudela, 100 urte beteko ditugunez, bizitzaren erdibidean zaude, bai? Eta oraindik ere gauza asko egongo dira egiteke, ezta? Hoien artean, aipatu duzu bat, antzerkia eta irratia batzen duen ariketaren bat probatzea, beste ametsen bat, beste planen bat? Jo, hola profesionala eta esango nuke, ez bizkate, ia benetan, hori lantzen ari naiz orain, ez da? Lasaitasun handiagoz bizi, eta kentza bizkate eguneroko prisa, gauzekin beste patxada batekin hartu, eta norberak jartzen diogun presio hori benetan baztertu, ez? Konturatu naiz horrela bizi izan naizela, ia 50 urte, eta uste dut nahikoa dela. Hori adinaren, abantaietako bada, ezta? Eta etzara lehenengoa horrelakorik esaten diguna, bai. Adin batetik aurrera jendeak normalean, hortara bideratzen ditu ametsak eta planak, ez? Bai. Edo zen kasutan zuk ematen zu itxura, aspaldi ezagutzen zaitut, eta itxura hori eman didazu beti, bai eszenatokian eta eszenatokitik kanpo, beti alai zaudela. Hala da, edo badago galderren alde ilunago bat eszenatokitik kanpo eta mikrofonoetatik urrun garatzen dena, imaginatzen dut baietz, ez? Denok ditugu gure momentuak. Bai, egia da badaukadala, normalean aldarte hori badaukat, gora egoterako aldartea. Lehen aipatu dugu, lasaitasun hori eta beti oreka aipatzen da, nik oreka ez dakit oso ondo zer dan, orduan, normalean alaia naiz berez, baina gero nire bajoitxak eukite ditut, edo bajoios handiak, ez da, orduan. Uste dut, erraz eginago lagoian, baina erdira joan barik, bera joaten naizela, ez da? Gutxita, baina, tarteka tokatzen da, ez? Orduan, hori bai, beti gora noanean, ja, pasada bada, bai. Apurtzen duzu zapaia, Bai, noski badaukat alde hori, bai. Eta la ere, olako bajoi batean zaudela, tokatuko zitzaizun, eszenatoki gainera igotzea, aurpegia margotuta, edo egotea mikrofono aurrean, betiko maskara alai hori jantzita, ezta? Hemen asko hitz egiten dugu maskarei buruz, azkenean gure enea tipoa ere bada jantzten dugu maskara bat, munduan egoteko modu bat, ez dakitzuk horrengan pentsatzen duzun, maskara hoiengan, antzerki gizona zara, eta imaginatzen du maskararen kontzeptua, egongo dela presente. Bai, zalantza barik. Irratian gainean ikusteka, eguneroko zera bat denez, automatikoagoa da, ez da? Zera mitikoa, ez? Piloto gorria pizten denean, eta hori hor dago, eta nahiko automatikoa izaten da. Azkenean, maskara hori pertsonaia, azkenean, irrati esatari denek, edo gehienok badugu, ez da? Kontrolatuta, ez? Momentu hori. Bai, irratian egoteko modu bat, edo berbaiteko modu bat, edo ez? Eta gira da, nireak jotzen duela oso positibora beti, edo... Eta antzerkian noski, antzerkian daukasun alde hona da, etzarela zu. Irratian azkenan zu zara, etzara benetako zu, zara irratiko galder. Eta antzerkian zara momentuko pertsonai hori, ez? Edo orain mili, edo zerik naiz, ez? Orduan, galderretik asko duten pertsonak dira, edo izakiak dira, batzutan ez dielako oso pertsona, bez? Izakiak. Eta orduan pertsonaiak ematen dizu maskara hori, ez? Eta obra bakoitzarekin beti ezberdina da, ez? Baina, bai. Uste dut ere, kalean ere maskara hori ere askotan daukagula, ez? Bai. Esan nahi dut, ni fruteriara noa, eta normalian... Eta zutaz espero dena egiten duzu, justo fruteriako emakumerekin asko hitz dut, nire bizitza kontatu, eta negar izan du berakinta dena. Igual fruterian adibidea ez da ona. Baina, okindegian, esan zaun. Okindegian, esate baterako. Okindegikoarekin ezakat konfiantzarik. Orduan hor, maskara bat ere badaukagula uste dut, ez? Pipertuta bazauz ere, ez duzu zertan zure hori kutsatu behar. Azkenan ikuste oso errez kutsatu dezakegula rollo txarra, errazegi, bai, eta ez da bidezkoa, ez? Bestek ez dute zure rollo txarra irentzi behar. Azkenean egunereko bizimodua ere antzerki txoba da. Ez? Badauka antzerkitik. Erraldoia. Gehiegi ere, orain kontraesana esaten ari naizela dirudi, ez? Baina, bai, badaukasko. Eta zenbat gauza iziltzen ditugun, eta ez? Uste dut ere, lasaitasun horrek, lehen aipatu dugun hori, horrek eraman gaitzakela filtroak pizkat auster. Gertatzen ari zaitartik, eta esan dut, eta ondo, eta ondo geratzeana. Zerbait esan nahi duzu, orain arte esan ez duzuna, ez? Momentuz. Agian nik ez dizut gehiago aterako, baina orain sartuko zaigun laguna, agian zeo zertxo gehiago aterako dizu. Ez dizut esan, baina 3. persona bat gomidatu behar dugu ona, eneagraman aditua dena. Eta beraz sartuko da benetan,
mami horretan, bai? Zeure enea tipoari buruz, zeo zer esan nahi dizu. Beraz, ondo iruditzen bat zaizu. Orain bai urduri, jarri mazen. Bai, jarri behar zara. Ez jarri urduri, baina ongietorria emango diogu, Jokin Amestoi eneagraman doktoreari. Jokin Amestoi, behitu norekarri duan gaur. Galder Perez! Kaixo. Urte askotako? Berdin, banuen gogoa, zurekin hitz egiteko. Adi egon zara, ezta? Jakina. Beti bezala. Aitortu beharra daukat, eta hori etzaigu askotan gertatzen, zurekin, zure kasuan, ez daukadala argi zein enea tiporekin egiten duzun bat. Hobeto. Nik uste dut maskara asko dituzula eta kostatzen zait bai ikustea zer dagoen maskararen atzean. Bai, zentzu dauka. Bueno. Baina la ere zu oso ona zara eta lortuko duzu. Nire susmoak ditut, baina enago seguru. Alare, bi galdera egingo dizkizugu, eta ea horrekin pistaren bat ematen diguzun eta saiatuko gera. Vale. Ikusten zein enea tiporekin egiten duzun bat. Vale, ados. Tentu zentzun mesedez. Galder, telefono dei bat. Kabaret musikaleko zeremonia maisoren pertsonaia antzesteko proposamena egin dizute. Urtebeteko bira, Espainian eta Latinoamerikan zehar. Hiru aukera. A. Txikitatik amestu dudan aukera, eta bizitza abentura bada, beraz. Willkommen, bienvenu, welcome. B. Ez dut superprodukziorietako batean ikusten nire burua. Nahiago dut nik sortutako ikuskizunetan lan egin. Askoz interesgarriagoa da. Eta C. Lehenengo atentagarri. Bai. C. Bizitzan gutxitan suertatzen den aukera horietako bat izan arren, Radio Euskadin estedentzia hartu beharko nuke, Bilbo utzi, Madrilera joan, ez dut batere gogorik horretarako. Beraz, mila esker, baina ez. Baietz. Baietz. Joango zeinateke. Bai. Bueno, ontzi hemen, hemen, kriston ausardia gazeta esateot, bai, oso gustora hartuko nuke gainera, bai, beira. Lehen galdetu duzu, zer daukadan pendiente eta bada ere pixkatez, alako zerbait egitea eta, zalantza barik, gainera asko gertatzen dena da, inork ez nauela aukeratuko pertsona hori egiteko, bueno, beste modu bateko zera izango zan, ez? Baina, asko maite du lan hori, asko. Kontutan izan da, eneagrama jende askok ikusten duela, nork daki, agian hemendik gutxira. Hemendik Hollywoodera. Ia ba. Bada ezpada bigarren galdera. Bai. Galder, intentsitate handiko aste batzuen ondoren oporrak iritsi dira. Hilabete osoa zuretzako. Hiru aukera. A. Ez dut planik antolatu aldez aurretik. Improvisatu egingo dut, eguneko nahi eta beharren arabera. B. Aspaldian egin gabeko gauzen zerrenda luzea daukat apuntatuta. Ea plan guztiak egiteko moldatzen naizen. Seguru baietz. Eta banekien B etzela izango, baina C. Antzeslan berri baten gidoi idazteko aprobetxatuko ditut oporrak. Hori da nire lehentasuna. Jolin, ezke zeiro aukera jarri dezuzan. Hiruretako bat aukeratu behar dut. Bueno, alba bai. Bestela, batzuk aukeratu izan dute D. Edo A eta B. Ez, baina, bueno, C bai, C, egia da, idazteko oporrak aprobetsatu hoi ditut, normalean. Baina, idazteko, etxetik kanpo idazteko alba da, ez? Oporretan, edo, ez, orduan. Edo garaioan bezalako tokietan. Hori da, CD? Compact disc? CD antzeko bat. Bai, C antzeko bat. Hiruretatik aukeratzekotan C. Hori bai. Ez dut asko improvisatzen, ez pentsa, Ez. Bizitzan, ez. Dana kontrolpean edukitzea gustoko duzu. Piskat, bai, igual hasi beharko dute, bai. Berrogeita marbetetzen dituzuna. Hori da. Barenik zalantzekin jarraitzen dut. Ez da normala, ez da bat hori da, hori izan behar, ineditoa da. Galder, ea ba, saiatu ala ere. Nire apostu egingo dut. Eta nik aipatuko izkizut berezitasun batzuk. Zuk gero esan, bat altzatu zen, ala ez zure jokaerari dagokionez. Zaila da, egun guztitan, igual ez duzu erantzun berdina emango, ez da? Hori ere gertatzen zaigu, ez? Gertatu daiteke. Baina joerak egon badaude. Bai. Eta guk horri buruz hitz egiten dugu, baina gogoratuko dugu, askotan gero, ez, jende asko esaten duela, ni bat naiz edo hiru naiz, ez barkatu. Zure jokaera agian gerturatuko da momenturen batean. Berezitasun batzutela. Eta horrez gain gainera askotan,
eneatipo ezberdinen berezitasunak izaten ditugu. Agian mix bat, ez? Tendentzia bat dauka, agian honekin bat egiten dut batez ere, baina honena ere bai, gero bizitzan aurrera eginala ere batetik bestera salto egiten dugu batzuetan. Eta horri gehitu behar zaizkio, azpitipoak. Zeuek ere badaude, beraz, komplikatua da panorama, ez da? Labur biltzeko eta simplifikatzeko. Galder, einago guztiz seguru zure kasuan, baina uste dut bigarren eneatipoarekin egiten duzula batez ere. Eta zer nolako ezaugarriak dituzte bigarren eneatipoarekin bat egiten duten pertsonek. Euren buruaz orokorrean irudi ona dute. Maitasunak garrantzi handia du, beraientzat, maitasunaren indarrean sinesten duten nolabait esateko. Emozionalak dira, gertukoak dira, harreman pertsonalak asko zaintzen dituzte. Bai, horraino, bai. Igual nire buruan, hain irudiona, nire burua idealizatuta ez dakat bat ere. Igual, txiek zerbait esatekotan, ez, hori aldatuko nuke, bai, beste guztiagaz, bai, bat egiten dut. Oraingoz, bai, ale, gehiago. Pertsona irekiak izaten dira, kontzientzia sozial handikoak, eta bestei laguntzea helburu duten lanbideak izaten dituzten maiz. Euren beharra duten lagunen alde edozer egiteko prest egoten dira. Bai, lanbidea ez dakite, beste bueno, laguntzeko. Mundu guztiak behar du kabareta. Kabareta bai, kabareta bai. Irratiare bai. Irratiare bai, kompainia handia egiten du. Bai, zalant, handia. Irratiak zerbitzu sozial handia egiten du. Bai. Ez gira da, eta geroko pandemian, eta ze izan zan da, zeran zerbitzu minimoetan, eta esentzialak, ez? Bai, esentzialak zan, ez? Bai, horrere, zenbat ikasi gendu, bai, hori beste pelikula bat da. Ez dugu bukatu ordea. Bale. Aipatu ditugun berezitasun horiek, ordea, badute bere arrazoia. Maitasuna bueltan jasotzeko asmoz ematen dutelako sarritan pertsona hauek edo, bigarren eneatipokoek. Euren burua ez dute behar bezala zaintzen, beste pertsonak euren beharren gainetik jartzen dituzte tarteka, horrek sor dezakeen nekearekin eta desgastearekin. Eta ematen duten laguntza eta maitasuna bueltan jasotzen ez duten kasuetan, hor batzuetan haserretzeko joera ere izaten dute. Bai. Konfesatuko duzu, baiet. Beraz, gero horari ginen pentsatzen, badakigu maskarak daudela, baina zaila egite zaigu zu haserre irudikatzea. Baina haserretzen altzara. Bai, haserretzen ez. Pues, pizka faena da, porque azkenan, zure maskararen, irudi hori edo aurrerizi hori ez, jendea daukanan da, nik haserretzeko modua daukatezakit askorentzat barregarria dena. Puta da bada, zeka. Ez zaituzte serio hartzen. Haserre zaude, eta jendeak barre egite dizu. Gero, haserraren tamainaren arabera ere ondo dago, igual, barre batek laguntza dizu ere haserrea lehuntzera, edo, bai, ez zaita haserre egotea gustatzen. Haserretzen naizenean, haserretzen naizelako. Orduan, eta benetako arrazoiak daudelako. Bai, eta ekiditen duz, kriston kaltea egite oste. Bai, gero kosta ezai pizkate geistea. Gero bai, hitz egiten dut, hitz egin bardenakin edo, bai, momentuan, sua sartzen zait, bai, gutxitan gertatzen da. Eta batzuk barre egiten diate. Orokorrean berezitasunak horiek ziren, beraz... Nahiko ondo egin duzula esan behar dut. Iruditzen zaizu bat egiten duzula, beraz, berezitasun hauekin orokorrean, ez da? Bai, igual gero sortziaren ezaugarrak esatizkiazu, eta bai, esango dizut, bai. Gaur hauek presatu ditugu. Bai, ez pentsa nahiko desberdinak dira, Bai. Zukero hitz egingo dugu beste buruz, baina... Bai, ez dut asko kontrolatzen, enagrama mundua. Hori galdetu behar nizun, ea ezaguna zitzaizun auto ezagutzarako tresna hau, edo bestelako auto ezagutza tresnarik erabiltzen duzun, edo agian antzerkia bera duzu auto ezagutzarako bide nagusia. Ba, enagrama talakoak ezagutzen, eta espaldi garai batean, nik ez dakit, ona iritsi zanean, edo, ez dakit, duela urte batzuk eta bai, jola esten ibiltzen ginean, da inguruan asko egiten zan, ez? Alakoak ez ditut asko egiten, bai, antzerkia bai iruditzen zait auto ezagutzarako oso bide ona, bai, bueno, bizitzak bera jartzeizkizun erronkak edo, ez? Bai, bera, esate baterako urtea, azken urtea, hola, pertsonalketa izan da nahiko kaka handi bat izan da, ez? Gauz asko batik, ez niri, bai, inguruan gertatu diren, eta bai, ohartu naiz, ez? Horrere, laguntzakin, eta bai, nola zure burua, ez? Pizkat aztertzea, ez? Nola egon da momentu horretan, eta zertan aldatu otezaren, ez? Eta bera aldaketa hori izan dan, edo positiboa, edo ez.
eta oso gauza politek ikasi ditu dela uste dut, ez? Orduan, gehien norbera ezagutzeko aukerarik onena bizitza da, ez? Eta bizitza bat partean jartzen zaitu zera batzuta, no. Bai, baina alegina ere egin behar da, ez? Eta nahi izatea, barrura behiratze hori. Bai, eta pilota automatiko hori kendu bestela ez zara barrura sartuko, ez? Bai. Hemen beti esaten dugu nork bere baitan behiratzen duela hoberen, baina eneagramaren bitartez guk ere bide hori lagundu nahi dugu. Beti ere kariñoz eta miresmenez, ala ibili izana espero dugu, zurekin. Gustora egongo zinela espero dugu. Super gustora. Beraz, nahi duzun arte. Bai, eta gure ikusentzulei, gauza bera, badakizue, 9 eneatipo daudela, munduan egoteko 9 modu, eta hurrengo eneatipoan ikusiko gara. Aio! Eneagrama podcasta begirak ekoitzi du EITB Mediarentzat. Hau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.